Gaurkoan ehunekoak aplikatzeari ekingo diogu. Sarritan, ehunekoak igoera edo hazkunde bat adierazteko erabiltzen ditugu. Hala ere, deskribatzen arin garen datu jakin baten balioa ezagutu nahi izaten dugu. Horretarako, aldakuntza indizea erabiliko dugu. Ikus dezagun adibide bat. Eustaten arabera, 2007an, 32.900 langabe zeuden Euskal Autonomia Erkidegoan. 32.900. 2008an, kopuru hori 17 igo zen. 2008an, 17 igo. 2013an, jasotako datuen arabera, langabetuen kopurua 353 hasi da. 2007 ezkeroztik. Beraz, 2013an, 353ko igoera. Zelan jakin genezake 2008an genituen langabetu kopurua eta 2013an genituen langabetu kopurua. Horretarako aldakuntza indizea erabiliko dugu, baina goazen pausoz pauso azaltzera. Ehunekoetan gure erreferentzia beti 100 da. Beraz, 2007an erreferentzia urtea 100 genituen, 100. 2008an 117 igo baldin bada, 117. Eta 2013an 353 igo baldin bada, 453. Baina guk, ehuneko hauek ez ditugu erabiliko eragiketak egiterakoan. Horretarako aldakuntza indizea erabiliko dugu. Zein da ehuneko 117ren aldakuntza indizea? 1,17. Batekoetan jarri behar dugu. Eta 453ren aldakuntza indizea 4,53. Orain, biderketa egitea besterik ez dugu. 32.900 bider 1,17, 38.483. Eta 32.900 bider 4,53, 149.017. Hoiek izango dira gure 2008ko langabetu kopurua eta 2013ko langabetu kopurua. Orain zuen kontura hurrengo galdera hau. Kontutan izanik 2013ko datua eta urtebetean langabezi tasa 1,7 hasi baldin bada, zein izango da 2014an izango dugun langabetu kopurua?